Pasaden urteko ekainaren 4an Gasteizko Alde Zaharrean kokatuta dagoen Korda espazioa hustu zuen Ertzaintzak, Gasteizko udalak aginduta. Gunea hark urteak zeramatzan utzik eta 2022an Errizoma elikadura sareak, Zaharra Zarrok eta Auzoan Bizi etxebizitza sindikatuak berreskuratu zuten. Desalojoaren egunean Ertzaintzaren dispositibo handi batek hiriko Alde Zaharra hartu zuen eta dozenaka ibilgailu bertaratu ziren. Azkenean espazioaren barruan zeuden 11 pertsona indarrez kanporatu zituzten eta bat atxilotu eta zauritu zuten. Gainera, zauritutako lagunari arreta eman zion erizaina ere identifikatu zuten. Orain urtebete igaro denean, han egon ziren eragileek ohar batean salatu dute, jasandako errepresioa ez zela egun horretara mugatu, baizik eta atxilotutako kidearen kontrako prozesu judiziala hasi eta Mozal legean oinarritutako isunak tramitatzen ere hasi direla. Hain zuzen ere azaldu dutenez, jasotako zigorrak 7.000 eurotik gorakoak dira eta desobedientzia egotzi diete. Gainera, kideek nabarmendu dute zehapen ekonomikoak aurtengo greba orokorraren egunean jaso zituztela, martxoaren 17an. Bestalde, eragileek salatu dute atxilotutako kidearen prozesu judiziala artxibatu egin dutela, epaileak ez duelako delitu zantzurik ikusi. Gogorarazi dute halaber ekaineko egun hartan zauritutako kideak salaketa jarri zuela Ertzaintzaren aurka, baina momentuz ez dutela horren inguruko inolako berririk. Beraz, zigor penala artxibatuta geratu den arren, zigor administratiboak mantendu dituzte. Korda espazioa babestu zuen eragiletako batek bizitakoa azaldu du. Orain ia urtebete pasatu da desalojotik eta martxoaren 17an heldu ziren, hasi ziren heltzen isunak. Barruan zeuden 11 kidetatik hori bat ospitalera trasladatu zuten eta bere kasua artxibatu egin da momentuz. Halere barruan zeuden beste 10 eta ospitalean ere identifikatutako bi erizainetako bati ere heldu zaizkio hori 11 isun heldu dira eta zifra 7.000 eurotik gorakoa da. Hoiek horrela badirudi kideek isunak ordaindu beharko dituztela. Dena den, eurek argi utzi dute ez dituztela zigorrak onartzen eta horregatik helegiteak aurkeztuko dituztela. Haien hitzetan, errepresioak antolakuntza eta borroka desaktibatzea du xede, baina ez dute lortu. Errekurrituko ditugula multa hauek, gure espazioen defentsa legitimoa dela guretzako eta berriro egiteko prest gaudela. Mozal legeari dagokionez, berriz, ohartarazi dute askatasun politiko eta zibilen kontrakoa dela, eta gainera poliziaren inpunitatea handitzen duela. Ildo horretan, araudi hori indargabetzea aldarrikatu dute. Erresistentzia kutxa betetzen hasi direla ere azaldu dute eragileek, epaitegietan euren kontrako epaia emanez gero, zigor ekonomikoei aurre egiteko. Gerra Zibilan Gipuzkoan borrokan aritu ziren dozenaka boluntario internazionalisten inguruan ikertu dute Aitzol Arroyo historialariak eta Aitor Razurki kazetariak, Irunen Avenida Zubian beraiekin elkartuko gara gertatu zena konta diezaguten. Ikerketaren hasi-masiak 2019ko ikerketa batean hasi ziren, 2019an Salamankan geundela, erakusketa baterako ikerketa lanak egiten, hor izenak azatzen zaizkigun, atzerritarren izenak, han hemenka. Eta gotzen nola Aitzoli esan, igual bazpare gordeko ditugu izen hauek, ea etorkizuna zerbait ineteke, narritu gintulako, nola bidera ateratzen zitzaizkigun horren beste izen dokumentabetan, atzerritarren izenak. Horrela, erakusketa egin genuen, pasatzen denbora, hainbat urte pasatzen, eta 2023an, bere garaiak ikasi genuen edo ikusi genuen liburuetako bateri heldu nion, zala Stoutxaren liburua. Nintzal, borrokareioetako baten semeak idazitako bere amari buruz. Stoutxa, poloniar bat, judutarra, komunista, honetorritakoa. Hasi nintzen irakurtzen eta konturatu nintzen izugarrizko ibilbidea zuela soilik Euskadin. Euskaditik haratago ere, baina Euskadin ja bakarrik izugarrizko borroka ibilbide luzea zeukala. Eta hala 2023an plantatu nuen Aitzol, zaretik ez dugu zerbait handiagoa egiten. Hau abia puntutzat hartuta, ekin diezaioke eta hasi ginen, Aitzolek plantatu zen, ni ere ikerketa bat egiten ari naiz, hasiera batzuk, hastapen batzuk egin ditut Aitor, eta horrela ekin genion. Pixkana, ikerketa aurrera joan ala, gorpuzten joan ginen, gero momentu batean otuzitza egun Gipuzkoa Foru Aldundiarekin akaso zerbait egin genezakela, plantatu genien, Jon Ganbarari,
zuzendariari, giza eskubideen zuzendariari, eta oso begi honez ikusi zuen, gai ez ezaguna zelako erabat, orain arte ikertu gabekoa, orain arte apenas genekien ezer horren inguruan, ez da historiografiak ere etzekien horren inguruan apenas ezer. Hortaz, begi honez ikusi zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak eta bere babespean, ekin genion, ikerketa pixkat osotzeari, handitzeari, gorpuzteari, eta ere berean ja liburu bat egiteko helburu horrekin, ez? Eta hortik ere pixkat, ja behin diputazioaren edo aldundiaren baiezko aukita, hor ja erabakirun ja ikerketan sakontzea, zeren ikerketa honek bere kutsu internazionalista duenez ez, guk ere artxiboetako iturriak ere internazionalak edo jorratu ditugu, nazioarteko jorratu ditugu. Nagusiki Errusiako ergazpi artxiboak dauka ikerketaren muinak, bertatik topatu ditugun 2000-3000 dokumentu dira ikerketaren 180, hau da, izena bizenak, nun egon ziren, nola iritsi ziren, zein alderritakoak ziren eta bar, bertako funtsak eskaini dugu edo izen gehienak hango funtsak eman dizkigu, eta ondoren, estatuko Salamankako Zentro Dokumental de Memoria Histórica, Avilatik, badaukagu ere Belgikatik eta Holandako artxiboetatik, handik ere dokumentu ugari eskuratu ditugu, baita testigantza batzuk ere, eta txoro-txoro ia 3 urteko ikerketaren ostean, gaur-gaurkoz baieztatuta dauzkagu 16 nazionalidade ezberdin Gipuzkoan gurean egon zirela, 175 internazionalistetik gora ere egon zirela, eta aipatu behar dugu ere badaukagu fenomeno bat, guretzat denak ez baitira internazionalistak, badaude gerran aurretik Espainiar nazionalitatea zuenak, baina Frantzira jun eta beraiekin bueltatu zirenak, horiek ez ditugu internazionalistatzat kontsideratzen. Ez da ere, gerraren aurretik edo estatu kolpearen aurretik, uztailaren 18 baino lehen etorritakoak, ze badauzkagu hainbat kasu, Oreretan, Donostin eta bar, Socorro Rojoren bitartez abar, italiarrak eta bar, hemen jabazeunak horiek ez ditugu kontsideratzen, eta azkenik badaukagu ere beste multzo potente bat, ia hainbat dozenakoa, non badakigun Euskal Frontean burruketan ibili ziren, baina ez daukagun Gipuzkoan beraien presentzia baieztatuta. Badakigu Bizkaian egon zirela, Iraian, Urrian egon zirela, baina ez dakigu zehazki noiz, orduan horiek utzi ditugu limbo batean edo ezin izan dugulako dokumentatu. Orduan, pixkat zenbakiak horiek dire, 16 nazionalitate ezberdin konfirmatu ditugu, 175 gora, eta gero da bakoitzaren modus operandi hau da. Behin, estatu kolpea eman da, uztailaren 18an, lehenengo erregistro daukagu Jean Lemaire frantsesa Donostiako burruketan parte hartu zuena, eta horren ostean ja, zubi honek hartzen du indarra edo garrantzia, guri dagokigunez internazionalisten inguruan ze badaude kasuistika ezberdinak. Batzuk oinez iristen dire. Badaukagu beste bat ere, Burdeosetik onaino txirrindan etortzen dela, 3 egun tarratuzun bide guztia egiten. Beste askok autobusez, baina bide orokorrena trenbidearena izan zen Paristikan, Frantziako alderdi komunistak lanzadera ezberdinak bidaltze zituen, eta esan behar dugu ere, 36ko gerran edo, internazionalistak izan zirela lehenengoak iristen bai ona, Gipuzkora, eta baita ere, Huesca, Aragoiko zonaldera. Orduan esan genezake ere, lehenak hemen ere izan genitula. Profilari dagokionez oso jende prestua zen, politikoki oso prestatua no esatearren, edo voluntario osoa no esatearren. Zergatik, asko eta asko erbesteratuta zeudelako jada, gertatu zenean estatu kolpea, 35ko estatu kolpea. Batzuk Italia fasistatik iesi Belgikara, Frantziara, beste batzuk Alemaniarrak, Alemania nazitik iesindakoak, inkluso Poloniatik iesitakoak ere, hortaz, politikoki jende prestua zen, asko eta asko komunistak, sozialistak ere bai bat zeuden, anarkistak ere, eta inkluso ideologia zehatzik gabeko batzuk ere bai. Hori da guk jaso ahal izan duguna. Asko eta asko ere bai, zerbitzu militarra egindakoak, eta batzuk inkluso lehenengo gerra mundialean parte hartutakoak, hortaz ja, prestuak ziren armaen erabileran, eta abar. Kontuan hartu, hemengo borrokalariek, hemengo milizianoak, euskaldunak ziren hori eta askok, ez zutela prestaketa hori, ez zekitela ezer armen inguruan, hortaz adierazgarria ere nola, gure ikerketan arabera konturatu garen internazionalista hauek
borrokatzea zain lehen lerroan instrukzioak ere eman zizkietela, azalpenak eman zizkieten, irakatsi egin zizkieten hainbat taktika, trintxerako beto egiteko lubakiak, inkluso tiroa nola bota ere erakutsi zieten, hortaz, oso jende prestua zen bai politikoki, ideologikoki, eta bai armei dagokienez, veteranoa no esatearren. Bai, kontuan hartu behar dugu hemen ere, esaten dugunan guretzat behintzat kuantitatiboki izan daiteke ekarpen bat, orain arte ezer ikertu gabeko, azkeneko ikerketetan esaten zuten 60 bat internazionalista egon ziren Euskal Herri osoan. Eta gu ja horren hirukoitza badaukagu Gipuzkoan bakarrik, kuantitatiboki izan genezake, esfortzu hori igualetzela horren deigarria, baina bai kualitatiboki. Aitorrek aipatu bezala, beraiek egin zuten ekarpen nagusiena jakinduria edo ezagutza militar hori izan zen nagusiki, alemaniarrak eta baita frantziarrak, horietako askok, lehenengo mundu gerran parte hartu zutenak ez, eta horietariko batzuk izan ziren, preziuski, ametraiadorak ekarri zituztenak, maletetan, eskuz desmontatu, ez dakit nola zehazki ekartzen zuten, baina ekarri zituzten. Eta baita ere Aitorrek aipatu bezala, batez ere San Martzialen eta Puntxako zonaldeetan, batez ere armen posizioak, antolamenduak eta defentsa lerro guztiak eraginkor batean antolatzeko jakintza edo prestutasuna adierazi zuten hemengo mando edo buruei, ez? Orduan, kualitatiboki esan genezake ekarpen hori izan zela deigarriena, kuantitatiboki ez horren beste, baina zifra bat ematearren bakarrik Irungo burruketan, errepublikaren edo gobernu leialaren alde burrukan egon zirenak gutxi gora bera 3.000 bat izan ziren. 3.000 horietatik gu behintzat dokumentatu ahal izan ditugunak 150-tik gora izan ziren internazionalistak. Hau da, 105 baino gehiago internazionalista izan zen. Eta hori uste dut, badela lagin potente bat, kontuan hartuta, nukleo horren gehiena abuztu erdialdetik aurrera iritsi zela. Hau da, Irungo batailaren azkeneko 2-3 asteetan egon zela burruketan. Orduan, ematen digu indar bat edo garrantzia bat, esan ez, ostras, hemen internazionalistak Irungo burrukan izan zuten presentzia, bada deigarria bederen, ez? Ez da, ezer infimoa, fueron unos pocos, orain arte hori zita testuetan horrela jasotzen zuten, baina ikusten dugu badela deigarria eta ikerketak ere eman dizkigu testigantza berri inedito batzuk direnak. Maialen Mazonen bikotekide ohia Jaime Roka errudun deklaratu du Arabako probintzia auzitegiak eta 27 urteko espetxe zigorra ezarri dio. Epaiaren ebazpena asteazkenean jakinarazi dute eta akusatuari maltzurkeriaz egindako hilketa, 2 abortu delitu eta adingabe baten abandonua leporatu diote. 3 urte igaro dira Rokak Mazon hil zuenetik, Gasteizko hotel batean izandako eztabaida baten ondoren. Emakumea haurdun zegoen, bikiak espero zituen eta akusatuarekin 2 urteko alaba zuen. Epaimahaiaren arabera, emakumeak ezin izan zuen bere burua defendatu. Horren bestez, hilketagatik eta espero zituen bikien abortuagatik 25 urteko espetxe zigorra ezarri diote eta 2 urteko alaba amaren gorpuarekin bakarrik uzteagatik beste 2 urteko zigorra gehitu diote. Epaimahaiak maltzurkeria eta ahaidetasuna jo ditu larrigarritzat, baina ankerkeria eta genero indarkeria baztertu egin ditu. Azken hori ez aplikatzeko arrazoia epaimahaiaren esanetan arrazoizko zalantzak daudela izan da, eta ez dutela froga nahikorik ikusi hilketa kontrol beharragatik egin zela ondorioztatzeko. Virginia Hurtaran familiaren abokatuak gaitzetsi egin du erabaki hori, bikotaren harremanean aspaldiko indarkeria zegoela behar bezala frogatu zutela adierazi baitu. Ebazpenari dagokionez, 27 urteko espetxe zigorraz gain, akusatuak 400.000 euroko kalte ordaina eman beharko dio alabari eta 200.000 eurokoa Mazonen aitari. Haiengana hurbiltzeko debekua ere ezarri diote. Dena den, epaiaren aurkako helegitea aurkeztu daiteke eta familiaren abokatua aukera hori aztertzen ari da. Kasu horretan, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak izango luke azken hitza. Mikel Jauregi Eusko Jaurlaritzako Industria Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasuneko sailburuak Tuborre Unidosen interesa duten inbertitzaileak daudela iragarri du ostegun honetan. Dena den, oraindik ez dela eskaintza formalik egin azaldu du. Halaber adierazi du sindikatuek greba bertan bera uzteak fase berria ireki duela enpresaren etorkizunean. Era berean, Tuborre Unidoseko administrariak adierazi du oso zaila izango dela konpainia bere osotasunean salbatzea. Enpresa zatika saltzeko aukera mahai
gaineratu dute. Modu horretan, inbertitzaileak errazago erakartzeko. Hori gutxi ez eta sindikatuek salatu dute, Pocento taldeak maiatzaren 26ko langile zuzendaritza eta administrarien arteko bilera bertan bera geratu dela argitaratu duela, baina eurei inork ez die horrelakorik komunikatu, eta beraz 24 orduko lanuzteari eutsiko diote. Pasaden astean bertan bera utzi zuten Tuborre Unidoseko Amurrioko langileek greba orokorra, eta astelenean bertan itzuli ziren lanera. Hala ere erabakiak barne zatik eta eragindu plantillaren zati bat ez dagoelako ados, ez baita bozketarik egon. Behin korrika amaituta 13. egun bat irudikatu nahi izan dugu eta horretarako mezugileekin elkartu gara. Gaurkoan, Beñat Jusue Tuterarrarekin egon gara, mezuaz mezugileetaz eta euskararen berpizkundaren inguruan hizketan. Gaztenetatik izan nintzen nizarrena, orduan ez nago ez da topiruan, baina bai, izan zen oso polita prozesua bera, esan zigutenetik edo esan zidatenetik idatzi eta irakurri genuen erarte denbora asko pasatzen, eta tartean sekretua ere mantentzea izan zen zaila, baina ni batez ere sentitu nuen privilegio bat moduko, ohore bat oso ondia, ardura bat ematen zidana, ze nolabait zegoen hor mezu bat idatzi behar genuena zazpiren artean, mezu bakar bat izan behar zuen, eta ere beldurra gero desagertu zena, mezua idatzi genuena, beldurra mezua bera edo mezuarekin adoso ongo nahi zen, ze zazpi ahots mezu batean zaila da batzutan sentitzea zurea bezala. Baina prozesua ekak ere jarri zuen oso bere partetik prozesu polit eta lasai bat egiteko, eta egia esan oso pozgarria izan zen, oso ondo pasa genuen Hartzeburu horretan, ez dakit oso aberatsa ere, beste jende batekin hitz egitea. 7 helduleku desberdinetatik eta 7 errealitate desberdinekin gorputz bakarra sortu dute, euskararen komunitatea. Gorputz bat ere bada nolabait bakoitzak nondik ulertzen duen eta nola bizi duen euskara bera, nola gorputzen den euskara bere bizitzan. Ziurrenik beste seiei galdetzen baldin badiezu, erantzuna izango da ezberdina eta hori da mezuak daukan aberastasunetako bat. Niretzat gorputza eta mezuan ere horrela jartzen du, gorputza bada komunitatea eta bada bere horretan Euskal Herrian bizi den jendea, euskaraz hitz egiten duena, euskaraz entzuten duena, eta nola harremantzen garen euskaldun guzti horiek euskararen alde, Euskal Herriaren alde, ez dakite bizitzaren alde inkluso, eta hor sortzen duguna, ez bakarrik korrika, baina korrikan batez ere, korrikan oso argi ikusten da, gorputze hori, baina nola sortzen goazen komunitate gorputz hori euskararen bueltan. Niretzat hori da, edo horri egiten genion erreferentzia, ze da igual beste nazio batzuekin konparatuta ez dakite, ezberdintzen gaituen zerbait. Zenolako komunitatea osatzen dugun eta zenolako gorputza daukagun eta zenolako indarra daukan guzti horrek. Eta hori bizi genuen Bilbon azkeneko kilometroetan izan zela ikusgarria, ez dakite, oso polita. Gaur egun ultraeskuineko alderdiek eta ez hain eskuinekoen aldetik oldarraldia gertatzen ari da euskararen kontra, baina hala ere Tuteran eta Herriberan euskararekiko normalizazioa ematen ari da, eta nahiz eta txikia izan Josuek aurrera pauso bezala ikusten du. Egia da, noiz ez duen izan euskarak oldarraldi bat bere gain. Eta egia da, zeudela eraikita kontsentsu batzuk, batean, batez ere igual eaen, desagertzen ari direnak eta euskarak sufritzen ari duela oldarraldi bat. Nafarroan
nik uste bagoazela gora, eta ez dakit pizkundea, datuak esango dute ez dakit erabilera bera doala, ezagutza gora doala, datuak oso garrantzitsuak dira azterketa edozein azterketa egiteko. Beste alde batetik daude arrazoiak daudela datuen atzean eta ez naiz hor luzatuko, baina hemen argi dago badagoela hasieratik oldarraldi bat euskararen kontra eskuina eta ez hain eskuinera dauden partidu eta gizarte zibilaren zati batetik, ni bizi naizen tokian batez ere. Eta gero nik ere garrantzitsua emango diot, edo garrantzia eman nahi diot, datuak eta arrazoietaz gain, sentimenduari, zer nik bai sentitzen dudala, baina da sentitzen dudan gauza bat, zakite datuek babestuko duten edo arrazoitzea zein zaila egingo zitzaidan, arrazoitu beharko banu. Dela tuteran eta herriberan behintzat badagoela normalizatzen, ari dela normalizatzen euskera, dela garaipen oso txiki bat, baina garaipen bat. Osa da, pixkat ez dakit lotxa emango lukeen garaipen bat, kasi. Normalizazioa bera egotea zalantzan. Eta ari garela euskalduntasuna nik sentitzen dut berriz ere, ari dela nolabait irekitzen, ez dakit modernizatzen, baina en el sentido de aktualizatzen edo badagoela hor gatazka batean, eta nik desiraz ikusten dut edo posaz bizitzen dut prozesu hori euskalduntasuna irekitzeak euskalduntasuna irekitze horri ikusten dizkio dalako potentzialitateak herriberan eta tuteran euskalduntasunera gerturatzeko. Ze euskalduntasuna baldin bada ezagit zerbait esatearren euskera oso txukun bat izatea, euskalki oso txukun bat izatea ni naizela euskalkien asko gustoko ditu dela, baina hori baldin bada bakarrik edo baldin bada ezagitze irudikapen tradizional, tuteran ez dago euskalduntasunaren edo euskararen pizkunderik egiteko modurik, ze hori ez da tuterako eta herriberako errealitatea. Beraz, pizkunde bat dagoen edo zakit esaten, baina nik geroz eta hobe ikusten dudala euskararen egoera eta geroz eta aukera gehiago ikusten ditudala eta momentu oso garrantzitsu batean gaudela bai sentitzen dudala. Nik bai ikusten dudala pizkunderako aukera, baina ezin da izan euskalduntasuna ezin da izan berdina usurbilen, asko gustoko dudan herri bat dela, edo tuteran. Birformulatu beharrean gaude euskalduna bera. Eta galderari erantzuten, niretzat badaude, ezakite, badago Nafarroa zatituta eremu linguistikoetan, baina eske dago zatituta beste zentzu askotan. Tuteran errezagoa da joatea edo merkeagoa da joatea Zaragozara, garraio publikoa Iruñarekin edo bestelako Lizarra eta Falla eta Zangotzarekin garraio publikoa horik ez dago. Kultura berak baditu bere gauza propioak, Nafarrokoak direnak, baina pixkat herriberan gotortu direnak, ez dakit jotak edo horrelakoak auspotu eta gureganatu behar ditugunak euskal komunitatetik eta lortu behar duguna nolabait horien eta euskalduntasunaren arteko harreman eta zubi batzuk lortzea. Badira faktore pilo bat egiten dutenak edo egin dutenak orain arte herribera eta euskera deslotzea. Eta nik ikusten ditut aukera eta potentzialitate asko horiek berriz ere lotzeko eta pizkunde hori emateko, baina euskera ez da edo ezin da tratatu hizkuntz bat bezala hor ezakite nola, euskera joan behar da bizitzarekin, joan behar da lanarekin, joan behar da harremanekin, joan behar da sentimenduekin, joan behar da erosketekin eta festarekin ezakit. Eta hor, edo hortik, edo kulturarekin, edo hortik egin behar diogu ekarpena eta hor jarri behar dugu euskera
erdigunean. Gure gorputzak esan nahi duen dena euskaraz da. Baina ez du esan nahi bakarrik euskara. Egin nahi du berba nekeaz, pozaz, botereaz, minaz. Egin nahi die horro batzuei eta irri besteei. Endaiatik hasita hasta baina ere ze bigorre, kaleko sistema lemaz hau ez da folklore. Txabo da pamala bakantzak, holako soinutan beti txarrau. Gure rezeta, kati korreta, kati eskuan da bestian beta. Zurekin dexili girona da bil, baseko soa eta BMC, garagardo kalimotxo eta trompeta. Errimaz beteta, eldu gara eta txabo ta txeko ta txabo. Basean murgilduta zeharo, kombo berik elmendik ez dago volumena eman igozak gehiago. Ez dut karrera baina badut pista, zure buru barnean sartu naiz pistaz askotan galduta eta beldurrik gabe, jabete bukaeran berriro dirurik gabe. Zaratartean agertu zara gaueko argitan lasaitasuna mikroen artean aritik tiraka. Katxiporreta pirritz musu bat! Ez da porrotx baina katxiporreta, ez da mairibiz baina katxo trompeta. Dazkate mapare baten mente, beste bolo bat txekokin pendiente. Ez da porrotx baina katxo porreta, My Davis pasa trompeta. Dazkate mapare baten mente, beste bolo bat txabokin pendiente. Endaiatik hasita hasta baina ere ze bigorre, kaleko sistema lemaz hau ez da folklore. Zutan jarri arte ez da jakiten, zeltze mota den, eta bertan urtu dela. Tire kasuela, arrantzata, parriada, guk egingo zuri jana. Argi dugu, gaurko plana, bai arginano ez zuri jana. Eskibel magaletik heldu dira pirata, kerreka guretzatuta piztu zenen bata. Sasien artean, bafleak ratata, gure flowa miututa zuen erratata. Xingar bokata, bizpairulata, beste jitazo bat sortzenen bata. Jende guztia, dago dantzaka, maixuren rumba eta txekon batxata. Ez da porrotx baina katxiporreta, ez da mairibiz baina katxo trompeta. Dazkate mapare baten mente, beste bolo bat txekokin pendiente. Ez da porrotx baina katxo porreta, My Davis pasa trompeta. Dazkate mapare baten mente, beste bolo bat txabokin pendiente. Ez da porrotx baina katxiporreta, ez da mairibiz baina katxo trompeta. Dazkate mapare baten mente, beste bolo bat txekokin pendiente. Ez da porrotx baina katxo porreta, My Davis pasa trompeta. Dazkate mapare baten mente, beste bolo bat txabokin pendiente. Txeko, ingo dugu beste bolo bat. Beste bat.